Mago ez naiz, nik Eresbil musikaren euskal artxiboan lana egin izan dut, eta jakiundek eskatuz, hemen nator, ez zer den artxibo bat erakustera, baizik eta artxibo batean zer gordetzen eta zergatik gordetzen den, batez ere musikaren inguruan gertatzen diren lanbideen bitartez. Eta lanbide horiek ematen duten objektu edo dokumentuen bitartez. Mila esker zuei, jakiunderi, eta mila esker zuei ere etortzeagatik. Nik esan bezala, Jacquelinek esan duen bezala, Eresbil musikako euskal musikaren artxiboaren lan egin duen, oraindik joaten naiz lan egitera, orain beste modu batera. Eta hitzaldi hau prestatzerakoan, eta Jacquelinek komentatu zidanean, pentsatu nuen artxibotaz bakarrik hitz egin beharrean agian zuentzako komenigarriagoa edo izan litekeela musikaren inguruan gertatzen diren lanak, bideak eta profesioak nolabait erakustea. Nik uste dut horrela, agian zuek orain zaudeten momentuan, zuen bideak jarraitzeko aukera dezuenean, aukera desberdinak ere ikustea. Haue partituari da. Lehenengo galdera, mesedez, zuetako zenbaitek dakizuen musika edo dakizute hauetako partiturak nolabait bereizten, adibidez. Zenbait zareten musikariak? Bat, bi, hiru, lau, bost, da gutxi gora bera jakiteko ia zen mailan hitz egin edo hitz egin, bale? Bueno, gehienak orduan ez dezute musikarekin lan egiten, ez? Normalean. Bale. Orduan, baina musika ikasi dezute zerbait, partitura bat zer den badakizute, ezta? Bueno, hemen ikusten dituzuen partiturak, danak partitura dira, baina oso partitura desberdina dira. Alde batetik, euskarriaren aldetik. Hiru hauek paper inprimatuak dira, hau inprenta batetik pasa izan dira, hau eskuidatzi bada, baita ere paperean, eta hau ere beste eskuidatzi bada, baina paperean izan berrean larruan da. Irudikatu dezakezute zertarako erabili izan den horri hau? Memoria erabiltzen badezute, buelta ematen badiozute, eta tartean liburu bat jartzen badezute horrela, eta buelta eman da, horri hau iritsi zaigu hau 13. mendekoa da. Eta horri hau iritsi zaigu liburu baten edo paper batzuek kubritzen, bai aldetik eta atzetik, horrela pastak izango bariera bezala. Eta horregatik iritsi zaigu dokumentu hau. Hau larruzkoa da eta berez guzti hauek oso desberdina da. Hau kantu gregorianoa eleizan kantatzekoa da, hau ere eleizan kantatzekoa, baina paper hau ez da hauek, adibidez, monje guztiak paper honekin bakarrik abestu zezaketen. Baina hau adibidez, kantari bakar baten papera da. Eta hau adibidez, zuzendari baten papera da. Eta hau adibidez, pianista baten papera da. Beraz, partiturak badirudi danak berdinak direla, baina berez, partitura bakoitza profesio edo musikari konkretu baterako eta desberdinarako erabiltzen da. Hau ere ikusten dezute, partitura ere, pentagrama, pentagramak badakizute 5 lerrokoak direla. Hemen zenbat lerro ikusten dituzue? 6. 6 lerro daude, eta hemen notak partituran edo 6 lerro horietan egon beharrean gainean daude, eta hemen dagoena da zenbakiak jartzen dira. Horiek dira tablatura ditzen dira. 17. mendean erabiltzen ziren, batez ere lauta edo biguela edo gitarra instrumentuak erabiltzeko. Organorako ere horrelako antzekoak baziren. Berez, danak partitura dira, baina oso partitura desberdina dira. Partituren atzean nortzuk daude? Guzti hauek, konposagileak. Partitura bat sortzeko, sormen horren atzean, konpositore desberdin bat egoten da. Hemen jarri dizuet Euskal Herriko zenbait musikagile edo konposagileen irudiak, hau ez da irudi bat, hau da Antxieta, hau da ezagutzen dugun musika zaharrenetako baten
etxea, bera Azpeitian eraikin zuen etxe hori, ergai katolikoen musikaria izan zen, eta beraz Euskal Herriko musikaririk zaharrenetakoa dugu. Gero, 19. mendearen hasiera bagoaz, hau Bilbotarra zen Juan Crisostomo Arriagaren partitura bat daukagu. 19. mendean jarraitzen badugu, Nafarra den Pablo Sarasate biolin jolea. Bera, batez ere, berak biolina jotzen zuen, baina baita ere biolinerako partiturak sortzen zituen. Aurrerago jarraitu, 19. mendearen bukaeran eta 20. hasieran, Aita Donostia, hau da Lekarotz Nafarroak zegoen konbentu baten organoa jotzen, eta bera oso musikari ospetsu, eta musikaria izateaz gain euskal folklorearen kanta zarrak bildu zituen gizon ospenetako bat zen. Eta hemen bi konposagile ditugu, hau Txakurra Puk deitzen da, opera baten personai bada, Puk, Jos Maria Usandizaga, bilok Parisen ikasi zuten eta han ezagutu ziren, hau Jesus Guridi da, agian norbaitei ezaguna egiten zaio, eta hau Jesus Guridi eta Jose Maria Usandizaga. Bera Gasteiztarra, baina hemen Bilbon lan egin zuena, oso gizon ospetsua, eta Jose Maria Usandizaga Donostiarra, bera oso gazte hil egintzan. 1887an jaio zen eta 1915an hil zen. Beraz, egin kalkuloa, gutxi gora bera, gazte hil zen. Bueno, eta hau Gabriel Erkorreka Bilbotar orain bizirik dagoen konposagile importantenetako bat daukagu. Beraz, lehenengo musika egiteko eta partiturak sortzeko konposagileak behar ditugu. Baina konposagileak nola konposatzen dute? Partiturara bueltatzen gera. Bi partitura hauek obra berdinekoa da, hori obra desberdinetako bat da, gero esplikatuko desagatik. Bi hauek eskuidatziak dira. Nabaritzen dezute desberdintasun bat edo antzekotasun bat bi partituren artean? Nota berdinak dira. Ikusten dezute? Zer gertatzen da? Hau konposagilearen eskuidatzia, berak idatzitako eskuidatzia da. Askotan gertatzen dena da, konposagilearen idazkera oso azkarra dala. Eta hau, konpositoria Tomas Garbizu zen, Lezotarra, eta berak azkar idazten zuen, eta batzutan oso zaila izaten da, hemen adibidez, edo hemen multzo hauek ongi jakitea zenotak diren. Eta orduan, berak ezagutzen zuen emakume bat, kopista zala, eta ja, bigarren beste lankide batera goaz, beste lan batera, berak oso ongi ulertzen zion letra, Tomas Garbizuri, eta garbira pasatzen zuen, eskuzko letra da baita ere, baina ja, hau kopista batek egindako lana da. Eta ja, hau normalean interpretari batek hori jo dezake. Hori jotzen dezutenek, hori ja son instrumentoekin errez irakur dezakezute. Hau irakurtzeko denbora asko beharko zenuteke. Eta zenbait kasutan, zalantza askorekin jakiteko nota bat den edo ez den. Eta hemen dago beste partitura bat. Nun eta erreperatzen bazerate, lehenengo 4 pentagramak tamaina berekoak dira, baina 5. pentagraman behean dagoen pentagrama txikiagoa da. Ezta? Horrek badu bere esplikazioa. Obra hau berez, hojas de álbum hor goian ikusten dezute, para orkesta de cuerda, Francisco Escuderok idatzi zuen, arizko soka orkesta handi xamar bat jotzeko, baina baita ere utzi zuen aukera bat, nun eta 4 instrumentari bakarrik, hau da, arizko laukote batek jotzeko. Horregatik jartzen du pentagrama hau txikiagoa adieraziz nahi baduzute, erabili dezakezue 5. pentagrama horrekin edo 5. pentagrama hori gabe. Beraz, aukera hori egileak egiten du, baina aukera horretan beste pertsonai bat sartzen da. Eta da,
partitura hau argitaratzen duen argitaratzaileak. Eta hor beste mundu batera goaz. Esan dut, partitura konposagileak bere burutik ateratzen duenean eta eskuz idazten duenean, gero behar bada kopista batera pasatzen dio, eta kopistak inprimategi batera eman behar dio. Hemen ikusten duzue zenbait partitura desberdin, garai desberdinetakoak. Hau da, 19. mendeko Aires Vascongados, Donostiarz Jose Antonio Santesteban idatzitakoa, hau 19. mendekoa baita ere, baino eleizan kantatzeko edo Ave Maria, Nikolas Ledesma. Nikolas Ledesma hemen Bilboko San Nikolas parrokiko organista zen. Beraz, hau etxeetan eta pianoetan jotzeko partitura zen, hau eleizetan jotzeko partitura, eta gero hauek laukote eta pianorako partitura bat, lehen ikusi dugun hojas de album, hau da azala, eta ikusten dezute baita ere partiturak ez direla bakarrik klasiko musikoentzat, edo klasiko musikan gertatzen, baizik baita ere popean, edo rockean gutxiago, rock edo urbano diren beste metal edo beste generoak normalean, horiek ez dituzte partiturak erabiltzen, baina jazzak bai eta popak ere erabiltzen du. Hemen La Oreja de Van Gogheko partitura bat ikus dezakezu. Beraz, konposagileak, kopistak, eta jazten geraia partitura argitaraletxeen lanak. Partitura argitaraletxetan ze lanak egiten dira, normalean kopisten lanak, kopistak lehen eskuzkoak ziren, orain danak informatikoak dira, normalean, hor programa bereziak erabiltzen dira, agian Finale edo Sibelius edo dakizituenek igual entzuna dezute programa horiek, eta gero noski gero kudeaketa argitaletxe batek ez dauka bakarrik musikaz arduratzen den jendea, baizik eta baita ere gero ekonomikoki hori kaleratu, saldu eta bar, eta bar. Gero, badaukagu, konposagileak partitura bat egiten du, partitura hori modu onenean argitaratu egiten da, ez dira partitura guztiak argitaratzen, gainera gure artean partituren argitalpenak oso urriak izaten dira, normalean konposagile gehienak bere obra eskuz idatzian bakarrik gordetzen da, eta hori aurrisku bat izaten da, gero batez ere urteak pasatzen direnean obra horiek gordetzeko ala ez, hori pentsa dezakezute, partitura bat argitaratzen bada, hori 100 ale desberdin egiten dira, 100 ale horiek berdinak dira, eta edonun egon daitezke, ezta. Baina partitura bat esku idatzia bakarrik gordetzen bada, leku bakar batean egoten da, eta leku hori denboraren poderioz, agian arriskuan gertatzen da hori gordetzeko, partitura hori gordetzeko. Bueno, horretaz aparte, hori eskursuz bat zen. Interpretazioa, esan nahi dut, partiturak argitaratu ondoren interpreteak behar ditugu. Interpreteak nun jotzen zuten. Hor, 3 leku desberdin aukeratu ditut. Bat, eleiz bat ikusten dezute, eleiz bateko organoa, baina hemen ikusten dezute horrelako nola dituko ziren dioteke horri. Hemen hor ikusten den tramankulo horreri. Badakizute? Fazistola daitzen zen, fazistol. Eta hortan jartzen ziren liburu handiak. Agian inoiz ikusi dituzute, lehen adierazi dizuedan larruzko horria. Larruzko horri hori horrelakoa da. Orduan, larruzko horri horiekin horrelako liburu handiak egiten ziren, eta liburu horiek eleizetan jartzen ziren, zergatik handiak distantziz ikusteko. Zen dut, horrelako partitura batekin, horrelako partitura handi bat, zuek ere ikusi dezakezue zuen lekutik, hemen horrelako notak badituzte, ezta. Orduan, hortarako erabiltzen ziren, liburu handiak, larruzko horriaz egindako liburuak, eleizetan normalean organoarekin batera, edo organorik gabe, baina, bueno, eleizetan egiteko. 19. mendean, eleizetatik musika nolabait atera egiten da, eta burgesiako etxeetara joaten da.
ez zuten danok piano bat etxean, noski, baina etxen batzuk eta hau Bilboko Juan Crisóstomo Arriagaren partitura baten margotuta dago, eta hor ikusten dezute erdian piano bat, eta gero musikari desberdin, arizko instrumentariak, eta hemen beste instrumentari batzuk daude ere, eta hemen gela inguratuz, jendea musika hori entzuten. Hori 19. mendean zehar gertatzen da, eta 19. mendearen bukaera aldera ja antzokiak egiten hasten dira, antzoki publikoak. Gure artean, beste leku batzutan, Italian adibidez, 18. mendean ja antzokiak gertatzen dira, eta Europan zehar ere beste zenbait hiritan. Baina gure artean, itxoin nahi behar dugu 19. mendearen bukaera arte, horrelako antzokiak hemen, hau badakizute danok, ezta? Arriaga antzokia dugu. Eta Arriaga antzokia justo deitzen zaio Juan Crisóstomo Arriagaren konposagilea dengatik, eta hor bere opera bat egintzen, eta bar. Beraz, interpretazioen lekuak importanteak dira. Interpretaziorako eta konposagile izateko noski hezkuntza sistema bat eratzen da. Hezkuntza sistema horretan, eta Euskal Herrian musika hezkuntza sistema oso sendoa da, badakizute lehen mailako zentroak daude, hau Getxoko musika eskola da, eta konserbatorioa, hau Bilboko konserbatorioa, eta musikene, Donostiako musikene. Esan dezagun, 3 mail desberdinak, maila profesionala edo ertaina, hau lehenengo maila, eta goi maila, unibertsitateko maila. Hezkuntza sisteman, Euskal Herrian, noski gai guztiak ematen dira, bai konposagile izateko, bai interpretariak izateko, bai kantariak izateko, eta hezkuntza sisteman lan egiteko horrelako liburuak, horrelako metodoak eta bar egin behar izaten dira. Leku hauetan hezkuntza sisteman barruan danok irakasleak eduki dituzue, orduan hori ere ikasi egin behar da, eta unibertsitateak horretarako prestatzen ditu bereziki musika irakaslegoa. Era guzietako musika irakaslegoa, eta musika irakasleak dira normalean horrelako metodoak eta hau analisis metodoak, edo hau bete kanta da herri kanta modernoei buruz egindako moldaketak. Batez ere musika eskoletan eta konserbatioetan erabiltzeko, musika taldeetan. Eta musika eskoletatik eta konserbatorioetatik interpreteak ateratzen dira. Musikaren interpreteak gehienak ezagunak edukiko dituzue, edo interprete motak ezagunak edukiko dituzue, abeslariengatik hasten naiz, abeslariak klase askotakoak izan daitezke, edo klasikoak, hemen adibidez hau Mikel Atxabalandabaso, eta hau Miren Urbieta, soprano, eta euskal kantariak, opera egiten duten kantariak. Opera ikasteko oso konplexoa da, zeratik lehenik ikasi behar dute ahotsa erabiltzen, eta ahotsa ongi kantatzen, ahotsa ongi erabiltzen, baina gero ikasi behar dituzte baita ere antzeki batean, antzeki rol bat egiten, eta mugitzen, eta interpretatzen, jakin behar dute memoria on bat lantzen, zatik opera bat segunetan nolakoa den 3 ordu iraun dezake, eta 3 orduko paper guztia memoriz ikasi behar dute. Lan bakoitzak bere kroskak ditu, eta operaren kantariak oso konplexoak izaten dira. Herri kantan, hau ezagutzen dizuten orden, ezta? Batzuk behintzat. Benito Lertxundi. Ezaguna da Benito Lertxundi, ezta? Bueno, bera kantaria bada, bera sortzailea da, eta herri kantan normalean kantariak ez dute ikasketak lehenik egin behar. Normalean herri kanta zaharren jarraipenaren hildo bezala erabiltzen dute bere obra propioak eta bere kanta berriak egiteko kantariak. Eta hemen ikusten duzue, ja, hau, norbaitek badaki, norden talde hau?
Oso ondo. Zea maizeko abeslaria ere oso, esan nahi dut, abesteko beste era bada, baino noski profesio bat dugu. Kantariaz aparte, instrumentariak ditugu. Instrumentari asko daude eta instrumentu badakizute, instrumentu desberdin daude. Hau, argazkia oso ez da hain normala. 19. mendean edo 20. hasieran emakumeak eszenategi baten aurkitzea etzan hain normala. Orain ja guztiz normala ditzen zaigu, zorionez, baina lehen etzan hain erraza. Hemen ikusten duzute, hau da Pilar Mitxelena, eta beste hau ez dakit bere izena. Pilar Mitxelena izan zen arpista bat, gero Nikanor Zabaleta oso ospetsu izan zen arpista baten irakaslea gertatu izan zena. Hemen ikusten duzute, hemen ere hau orain organista emakume asko daude, baina lehen ere organista guztiak gizonezkoak izaten ziren bakarrik. Hemen ikusten duzute organo handi baten. Hori ere beste karrera desberdin bada. Karrera hori ikasteko normalean eleizetara joan behar izaten dute. Tubozko organo bat nola funtzionatzen duen. Badakizute tubozko organoak normalean teklatuak dituzte, teklatuak izan daitezke 2, 3 edo 4 teklatuzko organoak, eta hor goitik bera jotzen dituzte, eta horretaz gain, hankekin ere, hor beste teklado bat ikusten dezute hemen, teklado antzeko bat, egurrezko teklak izango balira bezala dira, eta orduan beraiek ikasi behar dute esku eta hankekin tekladu desberdinak jotzen. Osea, bere komplikazioa ere badu organoaren laguntza. Eta hemen, zuen eskubian, Joakin Atxukarro. Joakin Atxukarro hemengo badugu, 80, ez dakizen mutur ditu, asko, 80 asko, eta oraindik jotzen ari da. Oso kasu arraroa da, mundu guztian ezaguna da, Amerikan ere klaseak ematen ditu, Dallaseko unibertsitatean, eta oso kasu berezi bada, gure instrumentarien artean. Berak esaten du bizitza guztian ikasten egoten dela, horrelako bakarlari, solista bakarlarientzat, gogorra izaten da bizitza hori, zatik esfortzu asko eskatzen baitu, egunean egotea, denbora basatzen bada ere. Instrumentarien atzean zer daude instrumentuak, eta hor beste lan mota bat, edo lan mota desberdin batzuk sortzen dira. Hor, 4 instrumentu mota jarri dizuet, hemen biolin bat, hemen gitarra bat, organu bat, eta akordeoi bat. Irudi hauen atzean, lantegi eta enpresa desberdin daude. Kasu honen, normalean lutier deitzen dira, instrumentu batez ere arizko instrumentuak, biolinak, biolak, biolontxeloak konpontzen eta egiten dituzten konstruktoreak, bai, egileak. Organeroak deitzen dira, organoak egiten dituzten. Hau da, Araban, bai, bizidan organero baten lana. Gitarra hau zarautzen egindako gitarra bada, eta fabrika Keller behaiek gitarrak egiten dituzte, eta hauek akordeonez Dunboa, Larrina Gerrini marka egiten duten akordeoien egileak dira. Suposatu dezakezute, instrumentu bakoitza oso habilidade desberdinak eskatzen dituztela, esan nahi dut, biolinaren kasuan batez ere egurra nola landu, eta egurra nola aukeratu. Biolin bat egiteko egurrak oso kalitatea handiko egurra izan behar du. Ez dakit inoiz entzun dituzuen Stradivarius biolinak. Esaten da, Stradivarius biolinak oso importanteak direla, batez ere hartzen duten lakaren lehorketaren gatik. Badirudi, Italiar Alpesetan leku oso berezietan lehortzen direla, eta
oso soinu desberdina daukatela horregatik. Guazen aurrea bestela. Instrumentoak aparte, interpretazioetan ez dira bakarrik agotsak edo instrumentoak behar, eta instrumentuariek, baizik eta zuzendariek ere. Zuzendariak, klase askotako zuzendariak ditugu. Alde batetik orkesta, bai gazte edo helduen orkestarako, hau Margarita Lorenzo de Orraizabal dugu, hau Juan Jomena, Gasteiztarra, hau koru zuzendaria, eta hau Gasteizko bandaren zuzendaria. Beraz, talde handiak, gero ikusiko ditugu taldeak, eskatzen dute zuzendari izatea. Zuzendariaren karrera egiteko normalean oso karrera luzeak izaten dira. Hasten dira hemengo konserbatorioetan, baina gero gehienetan kanpora joan behar dute bere ikasketak burutzera. Interpretarien atzean, adibidez Joaquin Atxukarro edo zuzendari guztien atzean, profesionalak diren zuzendarien atzean, agenteak daude. Zeintzuk dira agenteak? Agenteak dira nun normalean agentziak izaten dira, enpresa bezala. Eta agentzian agenteak egiten dute lana. Agenteak zer egiten dute? Kontaktatu normalean antzokiak edo auditorioak edo musikalekuak eta nolabait saldu interpretari bat edo zuzendari bat, eta orduan horretaz ez da arduratu behar zuzendaria edo musikari hori. Hemen badituzue adibidez intermezzo, beraiek ahotsak kolokatzen dituzte, eta ahotsak eratu egiten dute, eta koroak egiten dituzte kanpoko opera edo emanaldiak emateko. Eta hau Iruñako adibidez Raúl Madine Baitia, ikusten duzuen Management y Producción, orduan beraiek normalean taldeak bultzatzen dituzte. Bai talde, musika taldeak eta bai interpretariak. Lehen esan dizuet nola taldeak dauden, hemen koroak adierazten dizuet, oso koro duzberdinen egon daitezke. Koroetan Euskal Herrian koro profesional gutxi dauzkagu, baina badira. Euskal Herrian ditugun koroak gehienak dira edo mixtoak, hau eta hau bezala, edo gizonezkoak ere badira, hauek gizonezko koro bat eta hau gazteen koroa daukagu. Normalean profesionalak izateko hemen koru txikiak izaten dira. Hemen ditugun koro gehienak amaterrak, afizionatuak izaten dira. Afizionatua izatea ez du esan nahi txarrak direnik, baiz eta ez dudalako bratzen, osea, ez du, bale. Orkestak, Euskal Herrian bi orkesta profesional ditugu, Euskadiko Orkestra eta Bilboko Orkestra Sinfonikoa. Suposa dezakezute orkestetan jende asko lan egiten duela, eta orkestetan lan egiten dute ez bakarrik interpretariak, normalean interpretariak izaten dira 80 edo 100 arteko interpretariak, klase guztietako interpretariak, baina baita ere egoten da orkestra baten artxiberoa, egoten da instrumentuak mugitzen dituena, egoten da bulegoan lan guztiak egiten eta administrazioan lanak egiten dituztenak eta bar. Esan bezala, hemen bi orkestra profesional ditugu, baina gero badira beste orkestra batzuk, bai ikastetxetan eta bai ikastetxetatik aparte, beste moduz jotzen dituztenak. Bandak, Euskal Herrian baditugu ere banda profesionalak, hau Bilboko banda dugu, eta hau okeres banago Gasteizko banda, bilok banda profesionalak dira, Barakaldokoak edo baita ere erdi profesionalak dira, eta pentsa ezazue horrelako taldeetan, instrumentotan bakarrik gastatzen dutena. Bai orkestetan eta bai bandetan instrumentuak ez dira betirako. Instrumentu batzuk bestean baino gehiago ondatzen dira, eta orduan horrek eskatzen du, noiz behinka, instrumentu berriak erostea. Txistulariak Euskal Herrian badugu horrelako txistua zuzendutako talde bereziak, hemen dituzue Gasteizko banda, hau Bilbokoa eta hau Donostikoa. Baina herrietan ere txistulari talde asko daude.
talde batzuk hauek, hiruak, nik esango nuke profesionalak direla, baina herrietan daudenak ez dira, normalean ez dira profesionalak, esan nahi ez dute horregatik obratzen. Hemen Euskal Herrian txistulari asko daude eta txistuak edapen handia eduki du. Eta herri musika taldeak oso talde desberdinak daude. Talde bakoitzak bere beharrak ditu, bere instrumentoak, hor ikusten dituzte gaiteroak, Araban, Alaitz eta Maider trikitrixa interpretariak, iparraldeko txirula hau etxeko par daukagu, eta Oreka TX orkesta txalaparta jokalariak. Eta azkenik urbano taldeak. Urbano taldeak ez da errexak profesionalak izatea, herri txikia gera, baina ateratzen ditugu baita ere. Urbano taldeetan oso genero desberdin biltzen dira, hemen jazzea eta hemen rocka edo beste generoak, elektronika musika adibidez, elektronika musika beste modu batera erabiltzen dute eszenategia eta musika ere. Gero, hitz egin dugu partituretaz, musikagiletaz, interpretetaz, musikalekuak. Musikalekuak oso berezitasun handiak dituzte. Musikalekuak berezi ditzakegu edo egin dezakegu alde batetik klasiko musikara zuzendutako lekuak, hau Donostiko Kursaala da eta hau Bilboko hemengo Euskalduna jauregia. Badakizue Euskalduna jauregia operarako bereziki prestatuta dagoela. Zertan nabaritzen da operarako erabiltzen dela? Esan dezakezue? Eszenarioetan. Eszenarioetan hemen errepeatzen bazerate, hau eszenategi, honeraino eszenategi bada, eta hemen beste eszenategi bat. Esan edo, Euskalduna jauregiak eszenategia planoa horrela bada, ikusten dugun eszenategia 3 bat da. Atzean beste eszenategi bat eta beste bat eduki dezake. Eta alboetan beste 2. Berez, horrek esan nahi du, opera batek 3 akto baditu eta akto bakoitzak bere eszenografia eta bere tramankulu desberdinak dituela, beraiek egiten dutena mekanikoki, nahi ikusten dezute alboetan dagoen lekua, ezta? Orduan, eszenategiak egiten duena momentu baten mekanikoki aldatu egiten da. Orduan, hemen zegoen eszena guztia erdian jartzen da eta da publikoak ikusiko duena, eta gero alderantziz. Hemen dagoena mugitu egiten dute. Eta beste aukera bat dauka, hor behian, nik uste 5 aukera dituela, 5 eszenategi desberdin. Horrek pentsatu zazu, gero mekanikoki zenbat teknikari behar dituen, guzti hori mugitzeko makinak mekanikoki bakarrik mugitzeko, ezta? Eta gero beste alde batetik, hemen jarri dut Kultura Live. Kultura Live elkarte bat da, eta elkarte hau egiten du musika herrikoia eta urbanoa. Pop taldeak eta rock taldeak eta bar, hori normalean ez dute horrelako, normalean, batzutan bai, baina normalean ez dute horrelako eszenategietan lan egiten, baizik eta egiten dute lana klubetan edo pubetan edo eszenategi txikiagoetan. Baina beraien artean elkartuta daude elkarte batean. Zer eskatzen du horrelako leku batek, musika egiteko leku batek akustika berezi bat eskatzen du. Eta akustikaren atzean ikasketa bereziak egoten dira. Ikasketa batzuk egoten dira, hau adibidez, kurso de akustika en batxillerato, hemen ematen dena Euskal Herrian, baina beste batzuk, adibidez, badira enpresa batzuk, espezifikoki akustikari dedikatuz, ikusten dezute, ensayo sobre mediciones y inspecciones acondicionamiento acústico. Esan nahi dut, edozein gelan, hemen bertan akustiko batek bere lana egin du. Horregatik jarri du goi zabaian dagoen horrek
zurpatu egiten du ahotsa, eta horrek egiten du nire ahotsa zuek lasai entzutea, errez entzutea. Hori egon beharrean, adibidez, plano edo irriskatzen duen material bat jarri izango balute, nire ahotsa bukleak egingo zukeen eta orduan zuek ez zuten ongi entzungo. Zanet, hor golpeak egiten du, ahotsak egiten du, edozeinak hitz egiten dugunean, abiadura bat hartzen dute. Segun eta nora joaten den, kurbak dauden ala ez, eragin handia dauka. Guzti hori da akustikak lantzen duena. Vale. Gauz bat da akustika, gela baten akustika eratzea, edo auditorio baten akustika eratzea. Baina gero dator soinu teknikariak nun eta jakin behar duen gela bakoitzean akustika mota bat haunditu, gutxitu, moldatu edo aldatu. Horretarako ere ikusten dezuten ben, imagen y sonido del País Vasco, iluminación, captación y tratamiento de imagen, askotan irudia eta soinua batez ere orain filmetako, pelikuletako eta telebistarako ere oso batera dijoazte. Horregatik elkar joaten dira, baina ikusten dezute sonograf badagoela Escuela Superior de Imagen y Sonido, edo bai formación profesional, masters edo tailerrak egoten direla, batez ere soinu teknikariak prestatzeko bai auditorioetako, bai musikasaletako eta bar. Hori oso lan espezifikoa da. Eta berdin gertatzen da eszena teknikariekin. Adibidez, lehen Euskaldunan ikusi dezute zenbat foko zeuskaten eta bar, edo rock edo talde handi bateko eszenategi baten iluminazio oso potente bat, oso eukitzen dute eta horretarako teknikari bereziak egin behar dira. Eta egoten dira baita ere sonografek ematen du kurso tekniko de iluminación. Beraz, musikarako hori momentu honetan oso importantea da. Eta horien atzetik musika kudeatzaileak daude. Lehen hitz egin dut agenteetaz. Agenteak normalean, agentzi musikariak saltzen dutenek, baino kudeatzaileak haratago joaten dira. Kudeatzaileak normalean, behaiek egiten dutena, eta klaseak egoten dira, hau da, orain Gasteizen egindan unibertsitate berri baten kursoak, ikusten dezute, entretenimenduaren industriarako musika, ekoizpen eta soinu gradua. Gradu berezi bat ematen hasi dira, justo orain. Eta ekoizpenerako batez ere, eta hau ere, Master Universitario en Gestión y Emprendimiento de Proyectos Culturales. Horiek normalean dira proiektu bat eratzen dutena. Talde baten gira bat montatzea. Gira bat montatzea ez da inerrexea. Gira bat montatzeko musikariek musika jartzen dute, de acuerdo? Bere kantak jartzen dute, baina bere kantak, adibidez, kantaren ordena erabakitzea askotan ez du erabakitzen musikariak, baizik beste batzuk erabakitzen dute. Diska bat egiteko, hitzen gero ere, askotan diskaetxearen mailak eta teknikariek erabakitzen dute musikariekin batera diska baten ordena nolakoa den. Eta espektakulo batekin gauz bera gertatzen da, nola hasten den, nola bukatzen den, eta bar, hori horrelako kudeatzaileak eskatzen dituzte. Programatzaileak beste badira. Lehen ikusi ditugu, antzerkiak, antzokiak, auditorioak, auditorio guztiak eukitzen dituzte bere kudeatzaileak, bere programatzaileak, beraiek erabakitzen dute zer musika jarri, zer aukerak eman herriari, bai musika, bai antzerkian eta bar. Orduan, hori beste lan bat izaten da, normalean horrelako programatzaileak elkartetan biltzen dira, adibidez sarea, Euskadiko Antzoki sarea, hor programatzaileak biltzen dira eta beraien artean aukeratzen dute. Horren atzetik inoiz entzun dezute SGAE zer den, SGAE hitza, edo ez. Bueno, SGAE eskubide, oso importantea da SGAE. Diru asko kobratzen ditu. Kantari batek kantatzen duenean,
zuk ordaintzen badezu 30 euro, normalean ezgaek 110 geratzen da. Dexente da, ez da? Pentsasazu, talde horretan, kontzertu horretan egon izan badira 40.000 pertsona, pentsasazue hori zenbat diru izaten dan. Zertarako edo zergatik jasotzen dituzte diru horiek. Horiek kudeatzaileak dira. Beraiek normalean ezgaeren ikusten dezute goian autores y editores. Beraiek egileak biltzen dituzte, egileen eskubideak kudeatzen dituzte eta eskubide horiengatik kobratzen dituzte kontzertu guztietara. Hor badago zirkulo bat nun diru dexente mugitzen dan. Egileak eskubideen bitartez bere diruak jasotzen dituzte eta horrela bere bizitza lortu dezakete sormenera dedikatzea eskubideen bitartez. Batzutan ezgaeren joerak ez dira oso ulertuak izaten, horregatik lehen monopoli bat zen Espainien mailan eta gero ondoren hemen Euskal Herrian Euskal Kulturgileen kidegoa sortu izan da batez ere Euskal egile eta interpreteen eskubideak nolabait babesteko. Beste lan desberdin bat da, kontzertuak emateaz gain, kontzertu horiek nola erakutsi, nola gerturatu jendeari, bai helduentzat edo bai gazteentzat, eta hortarako hezkuntza mailan batez ere ematen dira kontzertu didaktikoak edo pedagogikoak. Segurazki zuek ere txikiak izan zinatenean kontzertuetara eraman zaituzte kontzertuak entzutera, ez da? Kontzertu pedagogikoa esan nahi dut. Horretara dedikatzen dira ere zenbait pedagogo, horiek batez ere pedagogo izaten dira, horrelako mediazio hori egiten dutenek. Eszenan gertatzen diren lehen operaz hitz egin dut, operan edo taula baten gainean gertatzen dena, eta hau da adibidez Saskinaski horrelako espektakulo bat, ikuskizun bat Euskal folkloreari buruz egin zana, eta hemen daude espektakulo hori, ikuskizun hori egiteko behar ziren zenbait gauz. Hau programa bat da, programa hau egiteko azala Nestor Basterretxearena da, eta hau ere bere marrazkia dugu. Jaskerak egiteko marrazkilari bat behar da, ez bakarri marrazkilari bat, baizik eta figurinista bat. Berak figurinista da normalean dantza edo antzerki figurinak edo jaskerak prestatzen dituena. Eta gero noski gero behar da, tailerrak jaskera guzti horiek egin dezaketen. Eta hemen ikusten dezute horrelako, hau txiki bada, horrelako txikia da. Hau da, eszena zuzendariaren kuaderno bat. Nun eta berak jartzen zuen, hasieratik espektakuluan noiz hasten dan, nola hasten dan, eszenategian zer gauz egon behar diren ala ez, orduan bere anotazio guztiak egon behar dira. Beraz, emanaldiak, eszenaren emanaldiak interprete eta profesio asko eskatzen dituzte. Lehen mediazioaz zer esan dut, eta hau da musikoterapia. Musikoterapia nola musika erabili, bai adineko jendearentzat, bai problema mediko espezifikoak dituztenentzat, eta hemen badago bat ikusten dezute Centro de Investigación Musikoterapeutika, Bilbokoa, Gasteizen ere badago beste bat, eta hau da nolabait medikuntza, osasuna eta musika biltzen dituen hiru bide desberdin, ez da? Oso interesantea. Beste profesio, musikaren beste profesio edo bide bat musikologia da. Zer da musikologia? Musikologia da nolabait bai historia aldetik, bai estetika aldetik, bai antropologia aldetik ikerketak egitea. Ikerketak egiteko normalean hori unibertsitatean masterrak egoten dira, masterrak edo graduak, hau La Riojako master musikologiko master bada. Zer egiten dute musikologoak edo zertan egiten dute lana normalean liburuetan edo aldizkarietan, hau da adibidez
El Teatro Musical de Pablo Sorozabal, hemen Bilboko den Mario Lerenaren doktoraduntzako tesia, eta horrela mardula. Eta hau adibidez Musiker da aldizkari bat, Eusko Ikaskuntzak egiten zuen aldizkari bat, eta orduan ikerlariak horrelako aldizkari berezietan egiten dute bere lanen edakuntza. Eta egoten dira baita ere horrelako sari bereziak, nun eta bultzatzen diran ikerketa desberdinak Euskal Herrian, musikaren inguruan. Grabaketak estudioak hori beste mundu batera goaz. Orain arte ikusi ditugu zuzeneko emaitzak eta ofizioak nondik anora dijoazten, hau da beste mundu bat. Grabaketa eta estudioen beharrezkoak dira, pentsa dezazuen, bai filma guztiak, bai telebistarako audioak eta bar. Hemen zentro desberdin ditugu, Elkar Donostian, hemen Mr. Jam hemen Bilbon. Estudioetatik zer ateratzen dira grabaketak. Hemen ikusten dituzue grabaketa desberdinen euskarriak. Hau seguro gehienak ez dezute ezagutuko, ez da hau, ez da hau. Hau soinu euskarri bada, hau pianolako errollu bada, hau paperezko errollu bada, zulatua, eta hori pasatzen da hor pianoan dagoen harmonikaren antzearen aurretik, eta hankekin horrela foila bat joaz, pianoa bakarrik entzuten da. Eta hau da pianolaren aurretikoa, zilindro de zera, argizaizko zilindroa. Edison fonografoa bururatzen duenean, horrelako argizaizko zilindroetan egiten da. Gero, sortzen dira 20. mendearen hasieran ja diska planoak, eta gero hortikan ja diska txikiak, horiek ezagutzen dituzu diska txikiak, ez? Etxean ez dezute eukiko, baina ezagutu bai, gutxienez. Eta gero ja kompaktu eta barreko. Euskarri guzti horiek dira ikus-entzunezkoen artean hemen behintzat ezagunenak. Ikus-entzunezkoak egiteko zer behar dira disketxeak. Disketxe asko daude, Gabiga hemen Bizkaian, Elkar Gipuzkoan, Disko Suizidas hau Algortan izandakoa da, eta Gorilla Baionan adibidez. Beraiek kudeatu eta argitaratzen dituzte zenbait diska. Eta gero diska horiek nun eta saldu egin behar dira, diskak saltzeko musika dendak egoten dira. Bai Gasteizen, bai Pentagrama Bilbon edo Erbiti Donostian, diska edo instrumentoak horiek danetarik saltzen dute. Hori beste komertzioa, musikaren komertzioa, beste arlo desberdin bat eta beste lan bat eskatzen du. Eta guzti hori nun orain arte ikusi ditugun dokumentuak eta nun aurkitzak zuen normalean musikako liburutegietan. Konserbatorioetan normalean, bai Gasteiz, Bilbo, Donostiko konserbatorioetan liburutegietan aurkitzak zuen dokumentuak, Donostik Gau Musikeneko Mediateka adibidez deitzen da, eta azkenik, eta hau da nire azken diapositiba, ez dakitze ordu dugun, eta bi, gutxi gora bera, Eresbil. Eresbilen zer gordetzen dugu, orain arte aurkeztu dizuedan lan guztien emaitzak, bai partiturak, bai eskuzko partiturak, bai grabatutako diskak, bai programak, bai kartelak, zertarako gordetzen du Eresbilek hori ikertzaileentzako, ikertzailea jakin dezaten, eta ez bakarrik ikertzaile, baizik eta interpretariek interpretatu dezaten gero musika horiek. Eresbile errenterian dago, hori ikusten duzute liburutegi antzeko leku publikoa, eta hauek alderantziz normalean publikoari erakusten ezaion depositoak edo gordelekuak mota desberdinetako dokumentuetzat, hemen CD-ak edo kasetak edo LP-ak gordetzeko. Eta musikako artxibo batek egiten duena da ondare guzti hori eta lehen hasieran partiturak, eskuzko partiturak
galtzear dauden partitura horiek jaso, eta gerorako galdu ez dedin eta historiak musikologoen bitartez aztertu dezaten hori danontzat eskaini. Eta nire aldetik, hemen geratuko naiz, mesedez, zuek ez. Vale. Eskerrik asko, galderaren bat badago, mesedez? Bai, izan. Musikologo karrera normalean bi bide desberdin eukitzen dira. Alde batetik musikologia historikoa deitzen dena, eta da batez ere musikaren historia ikasi izatea, hau da, beste mendeetako musika nola izan zen, zeintzuk izan ziren konposagileak, musikaren inguruan elkartea nolakoa zen eta bar, eta gero badago beste arlo bat, deitzen da etnomusikologia, hau da herrien musikologia, etnomusikologia, eta horrek musika herrikoia aztertzen du. Hor bi oso nik gehiago ikasi nuen musikaren historia etnomusikologia baino. Etnomusikologia eta unibertsitate desberdin daude batzuetan bi aukerak ematen dira, baina beste batzuetan aukera bat edo bestea ematen da. Normalean, baino baita ere musikologia arlo gehiago ere badira, soziologia de la musika adibidez. Baina soziologia de la musika normalean ez da erakusten. Normalean erakusten da historia eta herri musikaren etnomusikologia. Eskerrik asko. Eskerrik asko.